préhistoire, ben, il n'y avait pas d'écriture. Vous savez pourquoi la préhistoire, ça s'appelle la préhistoire? C'est avant l'histoire. Et c'est avant l'histoire. Et l'histoire, c'est quoi la différence entre l'histoire et la préhistoire? Alors ça c'est important. Ouais, dis-moi. À partir quand l'histoire a commencé, il y a eu l'invention de l'écriture. Exactement. Isturitzeko arpeek historia aurreko gune bat osatzen dute Gaztelu muinoan. Isturitze eta Donamartziriko herrietan kokatzen dira. 1929an aurkituak izan dira. Gure heltzea. Etorri girelarik museora joan gira eta hor aurkeztuak ziren historia aurreko gizonek elur orainaren adarretan egin ziri erdi biribilak. Paleolitoko Magdalenar alokoak dira. Ken 18.000, ken 12.000. Aztarna biziki zaharrak ere begiratu ditugu, arzezurak eta suarriak. Gidaria. Gidaria gure ezagutzaren egitera etorri da eta baita espadako aginduak eman dizkigu. Etzen deusunki behar ez ekintzeko eta arpeetan mikrobiorik eta ozirik ez ekartzeko. Arpeak. Hiru arpe badila, bat bestearen gainean. Ez dira gaineko bi arpeak baizik bisitatzen ahal. Isturitze lehen mailan, 8 zelaia 15 metro beherago, bigarren mailan. Miaketan egiten ari dira, behereko mailan aurkitzen den arpean. Herberoa deitzen da hor pasatzen den Arberu errekaren euskal izen zaharra du. Arpe hau publikoari debegatua zaio. Eta hurbiltzen ekea du, xifoi bat sortu baita bere sargian muinuaren zolan. Arpeetan sartzea. Lehen arpean sartu gira eta segidan gauainarak ikusi ditugu. Batzuek egal egiten zuten eta besteak lo ziren murruetan eta gangan lotuak. Fresko egiten zuen barnean. Alabainan arpearen temperatura 14 edo 15 gradukoa da. Gero ahi negar eta ahi urratz miresgarriak ikusi ditugu. Zutarri handiak sortzen dituzte, oial handiak elgarri lotuak bezala. Eta edadura vertikala handia osatzen dute. Uraren lana. Urak Gaztelu muinoa zeharkatzen duerarik arrokak urtzen ditu eta arpean sorta ateratzen derarik. Gatz minerarak eta arroka kristalak beti lekuan berean pausatzen ditu. Mendeetan eta milenarioetan zehar, gatz horiek metatzen dira eta meta xuri-xuriak modlatzen dituzte. Aztarnak. Gidariak animaleko hortzak erakutsi dizkigu bai eta 40.000 urteko gauzak. Historia aurreko gizonen tresnen aztarnak dira. Arpeetan bizi izan ziren hotzetik aterpetzeko. Hemen ez da gehiago elur orainik. Orain Europako iparraldean bizi dira. Miaketak. Miaketak lurra ziratuz egiten dira eta plano zehatz batean aurkituak izan diren gauza guziak idatziz. Gero arkeologoek beste azararen karrakatzen segitzen dute eta aztarnak berri sekatzen dituzte. Erran nahi du aldi bakoitz lur geruza bat desegiten dutela.
Arnago ziratuz eta zaharragoak baizik ez dira ongitzen diren geruzak. Higadurak ez ditu hainbeste unki eta ongi kontserbatuak dira. Aurkikuntzak, altzari artea. Frantziako arpe batzuetan aurkituak izan dira itxuratxoak mamut marmolezko hortzetan zizelkatuak. Txartegian, Brazenpuieko anderearen kopia bat ikusi dugu. Gure aroa baino 23.000 urte lehenagokoa da. 3,65 zentimetro neurtzen du. Historiako klasean ikasi genuen egiazko itxuratxoa Saint-Germain-en-Laye arkeologia erakustokian atxikia dela. Historitzen bildua izan den altzari gehiena bezala. Hemen du, Basomak jaunak lehen txistua aurkitu 1921. Kubitus ukondo ezurra harraparisa edo arrano ezurrean zizelkatua izan da. Geroztik 22 txirura zati eguneratuak izan dira. Gidariak erran dauku lehen gizonek edo lehen emaztek horrelako tresnekin musika egiten zutela. Oial pareten gainean ere jotzen zuten hain txegur. Soinuak entzunarazi dizkigu, zinez musika berezia da. Paleolitoko gizonak suarriaren aroa. Mais la grotte, les hommes préhistoriques, il habitait vers combien de milliers d'années? Alors les premières habitations, ça commence il y a 80 000 ans. Mais je ne vais pas vous embrouiller. Les sculptures, les habitants les plus nombreux de la grotte, c'était dans la grande salle. Et on va dire que c'était il y a 15 000 ans. La grotte, elle est habitée pratiquement continue. Parce que, en fait, une grotte, c'est un abri dans une montagne qu'on peut utiliser. C'est un abri naturel, et ça, dans la région, c'était important pour les préhistoriques, parce que c'était le plus grand abri naturel qui existait. Donc, ça a toujours été connu, ça a toujours été habité, c'était une aubaine pour les préhistoriques. Et donc, entre 80 000 ans et il y a 10 000 ans, c'est toujours habité, et il y a 15 000 ans, c'est là où on a la plus grosse fréquentation. Et la grande salle dans laquelle on va passer, après la première, on pense qu'il y avait 300-400 personnes qui pouvaient venir y habiter. Historitzeko arpetan gizonak ken 40.000 eta ken 10.000 urteen artean bizi izan dira. Ken 40.000 eta ken 30.000 artean Neandertaleko gizona zen. Ken 40.000 urtean Kromagnoneko gizonak du emeki ordezkatu. Homo sapiens sapiens deitzen da. Ken 15.000 urtean Magdalena aroa da. Aro hartan dute gizonen okupatzi biziki handia ezagutu Isturitzeko arpeek. Gure eskualdeko lehen gizonen bizia. Bigarren gelak 1500 metro karratu neurtzen du. 300 pertsona inguru aterpetzen zituen, tribu deitu familia handi batean bilduak. Berek zekiten pizten zuen argiztirintan bizi ziren. Ipuinek kontatzen zituzten hain segur, beren inizi edo bilketa eguna eta beren mintzaira bazuten. Ehizatzen zituzten abereak arpen paretetan marrazten zituzten. Orkatzeme bat edo gorein bat labar pinturak dira. Beste kuriostasunak. Arrizko arz ume bat ikusi dugu. Bizar zuri lehen eite zuen arri nigar bat, eta eturri baten eite zuen arri zuri bat. Urrunago,
Ahisko urjauzi handi batek, eskaler lejakor handi bat iduri zuen, urraren gatik. Zula suri-suria zen ere, ilur egina gauaz hortzik pasatu balitz bezala. Gidariak argia itzari ondoan, ilunean mogilduak ginen. Isiltasun osoan, ur sorten entzuteko. Hotzikara memento bat izan da. Ateratzea. Bisita bukatu ondoan, ikuskirat ateratu gira, biziki epel egiten zuen. Ateraldi ederra eta pilpilagarria zen. Baina netzen egiazko bizarsuei. Eta gau hainarak Halloween bestaren prestatzera bakean utzi ditugu. Leizeak, arpeak, kobazuloak, oreinak, hartzak, zaldien loak, kaskezurrak, ezurrezko, xirulak, jeinkoak, mitoak, susurrak, baserria, euskal zerria, izerdia, eguzkia, trikuharria, ilargia, baleak, baleontziak, txalupak, arpoiak, sarraskiak, rutak, basoak, lautadak, gailurrak, hartzainak, latxak, lapurrak, emankor,